Bai, arratsaldeon. Arratsaldeon ta, bueno, ta ongi etorri. Gaurko emanaldia bertso literarioak Altzadi kanpainaren barruan dago. Altzadi da kanpaina bat non erronka bat izan dugu altzatarrok hitz egiteko euskeraz 21 egunez. Kanpaina hau bukatuko da asteburu hontan. Bai, badabil, barkatu. Asteburu hontan bukatuko da kanpaina esaten dut, eta emanaldiak egongo dira, bueno, bazkari egongo da irakurketa publikoa, zenbait ekitaldi eta kontzertua, altzatarrok kontzertua, Pelas, Miz eta Sermons taldeekin. Eta gaurko emanaldian konkretuki izango dugu hemen, aukera izango dugu entzuteko, Danele Sarri Ugarte, idazlea, Uxu Alberdi eta Maiale Lujanbio. Eta besterik gabe, nahi dezutenean. Arratsaldeon, entzute jata ondo? Eskerrik asko danori etortzeagatik eta baita ere altzako kulturretxeko ei antolatzeagatik saio hau. Eta, bueno, bertso saio literario bat egingo dugu gaur irunon artean, baina, bueno, bertsolariak lanera ipine horretik, agurra kantatzeko eskatuko diot. Arratxalde ona altzar ta Donostiako, ja irugarren aldiz ez geraterako, negu giro iluna ta hotz tankerako, lineako autobusak hemendikarako, arratsalde ederra poesiarako. Bertsoa eta literatura sartu ditzagun zainean, ta bidaia bat egingo dugu hitz hauskorrak min gainean. Nola negua pausatu zaigun zoru busti labainean, zuek gaurrona etortzearen aleginan ordainean, manta txiki bat izango gara zuen belaunen gainean. Bueno, gaurko bertso saio literario honetan ispilu joko eta jolas bat proposatu nahi dizuet. Eskerrik asko. Lehenengo literatur lan edo poemoati tiraka jarriko zaituztet biok lanean, eta ondoren ispiluari buelta emango diogu eta pasarte hori idatzi zuen idazlearen azalean jarriko zaretu. Orduan, gehiago luzatu gabe hasiko gara, etorri zaitezte bisak. Eta azteko, etzaten nagoen aportela, poema bat irakorreko izuet. Ohartarazpena, ditzen da. Emakume zahar naizenean, morez jantziko naiz.
eta kapela gorri bat ipiniko dut, ez dotore ez galai. Jubilazioko diruarekin ez dut erosiko brandirik eta udako eskularurik baizik, eta satinezko zapatak noski. Eta esango dut gurina erosteko ez daukagula xoxik. Nekatuz gero espaloietan eseriko naiz, eta dendetan eskaini ohi dituzten muestrak pilatuko ditut eta alarmak piztuko. Makillarekin joko ditut, kinki eta kanka kaleko esiak, gaztaroko seriotasuna konpentsatzeko. Txapinetan aterako naiz euriari badu ere, eta besteren lorategietako aleak bilduko ditut, eta ikasiko dut listua jaurtitzen. Zahar naizenean lase jantzeko ditut alkandora itxusiak, lodituko naiz eta launaka jango ditu saltxitsak, edo ogia eta luzokertxoak besterik ez dut hartuko astebetez. Kaxetan gordeko ditut boligrafoak eta arkatzak eta denetariko gauzak. Orain, ordea, euritik babestuko nauten erropak behar ditut. Alokairua txintxu ordaindu behar dut eta irainik ez esan jendaurrean, eta aurren eredu izan plazan. Orain, lagunak datozkit afaritara, eta egunero irakurri behar dut egunkaria. Baina ezin aldut apurtxo bat praktikatu, hala, ezagutzen autenak ez dira harri eta zur geratuko, zahartu eta bapatean morez jazten eizenean. Maialen eta Uxue, adiskideak zarete txikitatik, eta orain erretiroa hartu berritan, betikoari eutxi edo inoiz egin gabekoak egiten hasteko kinkan zaudete. Morez jantzita zapata gorriz, gau ez parrandara irten. Jostailueri akaso eman behar aina erabilpen. Jende zaharraz ze uste dugu, edota ze irudipen, nik zartzaroa ez dut pasako punto de cruza egiten. Ira gorria gorde izan dut txintxo txintxo barrenean. Jende aurrean azaldu izan naiz, zentzuzko eta senean. Baina urteak pilatu eta lizentzian izenean. Kale erdian oiu egin nahi dut, aserratzen naizenean. Aurren eredu izan bai gera ta seme alaben kargu. Nahi edo ez nahi bizkar gainean zama handia dakargu. Nik ere oiu egin nahi dut ta neurtze guzti oiek saldu. Eta pentsatu orain artean zertan egondu garagu. Gizartearen arauak arauek dute jakina grazi gutxita. Baina alere etorri ginen lendik ondo ikasita. Nik gurinezko galetentzako beti gorde dut irrika. Ta orain kaxak ustu nahi ditut azpikaldetik ikasita. Ta Maria dun galetak ere izan litezke begira. Oiu eginta desmelenatu dantza
onena hori da. Ama favorez, ama isildu, ama hortik erretira. Seme alabagu baino askoz konservadore godira. Ta aiekiko bete beharrek lotu gaituzte katean. Ez geraritu gure gixara lasai eta bapatean. Orain artean lotxaren gatik gelditu gera atean. Bi ahotsetan kanta dezagun karaokeren batean. Arrazoi dezu kanta dezagun gainera volumen altuz. Gure gerriak mugitu azta gure bi eskuak batuz. Penak tapozak aireratzea komen izaten da kantuz. Alden ozena kantatuz eta albada desafinatuz. Beraz konforme gaude gu biok ituan ta helburuan. Orain artean aritu gara korrekzioan munduan. Gaurtik aurrera pentsatu gabe zesango dan inguruan. Naturaltasun dana soñean plastiko poltsa buruan. Bueno, ba, poema hori Jenny Josephek idatzi zuen, eta da Ingalaterrakoa da, eta hau da bere poema ezagunena, baina 1971 batean argitaratu zuen, berak 29 urte zituenean. BBC Davidearen arabera, hauxe da Erresuma Batuko herritarrek gehien estimatzen duten poema gerra ostean idatzi zenen poemen artean oso famatu da. Mugimendu oso bat piztu da, poema horren arira, Kapelu Gorriaren elkarteak sortu dira, adinean gora egin eta nahi duten moduan bizi nahi duten emakume asko gozatuta. Baina Jenny Josephek bere bidearen hasieran idatzetako poematxotzat jotzen du, liburu hau, poema hau, eta orduz geroztik 11 liburu argitaratu baditu ere, ba, poema hori da, poema horrengatik oroitzen du jende guztiak eta guk ere horregatik ekarri dut gaur. Orduan, torrez zaitzeste bisa? Maialen, zuzera gainberan etorritako idazle bat, 25 urte zenituenean eleberri bat publikatu zenuen eta arrakasta handia bildu zenuen, euskal literatura berritu zenuen, haize freskoa ekarri eta uak hautsi eta gauzaio guztiak, baina orain 25 urte pasatu dira, 50 urte dauzkazu eta Durangoko azokan zaude zure lan guztiak argitaratu dituen argitaletxaren estanean liburuak sinatzeko prest. Aurten eleberri bat kaleratu duzu eta orain 3 urte berriz ipuin liburu bat. 11 obra dauzkazu hormai gainen erakusgai eta sinatzeko prest, baina jendea joan eta jendea etorri inork ez dizu ezer alerik erosi. Halako batean Uxue Gaztea etorri da eta zure lehen liburuaren kopia hegatu bat eskuan duela esan dizu bizitza aldatu diola eta ea ura sinatuko diozun mesedez. Ni ere gazte nintzen gara... Ai, ni gaztea naiz.
Zu oso gazte zinen garai urrunetan, idatzi zenuena zure paperetan. Nik gaur irakurria eta liluretan, sinatuko aldidazu lehen horrietan, zirrara eragin bai dit errai erraietan. Beraz oso azalean da zure erraia, errezadezu zure unkitzeko naia. Gaztetan egin nuen ondo egiten saia, baina axala eta nerabea daia, ta zuek baduzue eltzeko garaia. Baina grazia pixkat pilatu ezazu, zure estaneraino etorri natzaizu, idazkera indartsua puntxa daukaizu, marra bat egidazu eta egin kasu, liburua baino gehiago zahartu zarazu. Lixeritzen alduzu irakurri ura, edo begira zaude ainandre zartura, zenbat adimendezun egiten det duda, liburua nahi dezu edo sinadura, mitoa maite dezu ez literatura. Begiak jarri ditut libru gizenean, ta atzamarra pasa zure izenean, letu dut basu eta modu ozenean, eta zupurrustaka zatoz zuzenean, olakoa izango alnaiz zartzen naizenean. Nik ere hola sartzeko ez nuen asmorik, baina sartu naiz eta petraldu askorik, liburu horren famak bizitza ostu dit, eta gazteko rekin hain liluraturik, nik ja ez dut ipintzen kapelu gorririk. Liburu ontako sexu ta horko patxaran, irakurri dut bizita gero patxadan, baina egia esan entorren pasaran, egia esango dizut aitortu dezadan, jende gehiegi zegon totiren hilara. Beraz totiren gana etorri altzea, askotan gertatzen zaitola azaltzea. Lehen mitoan intzen eta orain zea, parean ikusten dut nik jende pasea, azokan obenuke letxuak saltzea.
orain beste poema bat irakorreko dizuet. Hau, uste dut pixka bat ezaguna badala. Presoen amak deitzen da. Oroitzen zaitu duanean, ama, sukaldean egoten zara. Mahaia bostentzat atondu, aulkian eseri, eta leiotik kristala lausotzen duen lurrina ezabatu gabe, neguari begira. Eta ni, badakit, zure begien ondoan nagoela. Patioan solasean eta lagun batek. Itolarria sentitzen diat, zer den amaren begian egotea. Uxu eta Maialen etorri. Zuek biak adiskideak zarete, preso zaudete, biak, eta urrun dauzkazue amak. Sarretan hitz egiten duzu haiei buruz, baina ez zatozte bat. Maialenek irudi goxoak ditu beti gogoan, eta Uxuek ezain beste. Oraindik oroitzen naiz ni azken bisitaz, amak ekarri zuen euskal ama pintaz. Goxo oroitzen gara ni hartaz uranitaz, bestela ere hemen bada eta nahiko mikatz. Ama oroitzen duzu irudi bizitan, mundu batean gaude baina bi bizitan. Politikan desados hain une gazitan, taspaldi hontan ez da etortzen bisitan. Bisita faltak ez du arrazoi ematen, neri ama etortzen zait ja urtean baten. Guere desados geunden zer egin genezaken, alere utzi zidan nintzena izaten. Ama bezela daukat begitan urdina, baina ni izotza naiz ta bera burdina. Benetan da gazia, gazita samina, amari eman nahia ta eman ezina. Ta emateko ere hain dago urruna, bidean asfaltoa, bidean lurruna. Denok bezela duzu ama akasduna, ta zuk zein dezu goxo oroitzen dezuna. Badaukat lagun bat segunduz segundu, kartzela bilakatu oididana mundu. Ta amaren mikatzaz jaenaiz seguru,
beste kartzela batek banatzen gaitugu. Beste kartzela batek aheman bat urra, aremana estutzerik ola ez da ziurra. Nik amari ematen daukadan apurra, noiz arte izango den hori dut beldurra. Beraz gubiok gaude magalen irrikan, ta batzutan besteen amen inbiditan. Imposiblea alda bizidugun kinkan, zure ama etortzea nigana bisitan. Etorriko litzake nahi horrez baleki, ta irrifarre egin emeki emeki. Zen norberaren amak badakizu ederki, lagunekin hobeto moldatzei da beti. Beraz aldaditzagun izen ta izanak, albora lagaz une batez gure zamak. Zalantzare jarri dit gaur lagun lastanak, interkambiableak ote diran amak. Bueno, ba, poema hori Joseba Sarrion Handiak idatzi zuen, asko ezagutuko zenuten, eta karne dituen lehen urtean Sarrion Handia Kuban zegoela jakin genuen hortan elkarrezketa bat egin zioten, eta horko pasarte bat, eta hausia galdetu zioten. Milan Kundera erdi gorderik bizi da, baina hala ere noizean behin argazki bat edo beste helarazten dio prentsari. Salman Rushdie islamistek mehatxatua berdin. Zuk sekula ez duzu egin. Zutaz beti agertu da Jesus Uriartek kartzelan egin zizun argazkia. Bueno, ez zan galdera bat. Baina, hori izan zion. Eta Sarrion Handiak hause erantzun zuen. Estimatzen dut nire argazkiak eduki eta argitaratu ez dituen jendea. Laguna errespetatzea da hori. Eta zeuri ere eskerrak eman beharko dizkizut konparatzeagatik. Babelia eta New York Times lakoetan agertzen diren idazleekin konparatzeagatik ni. Ni mendialdeko hizkuntza bateko eskritore umila naiz eta ez dut neure burua audiovisualetan ikusten. Aterako didazun argazkiarekin espero dut espektakuluaren gizarteari zor diodan zerga ordaintzea. Ez desatela esan, ez dagoela nire argazkirik eta kito. Ea lan egiten uzten didaten. Hiru behintzat atera, bestela txotxoloren bat etorriko da 30 egitera. Torre bixu. Uxue oraingoan zuzara idazle ezaguna. Edo betu esan da oso liburu ezagunak idatzi dituen idazle apur bat misteriotsua zara. Inork ez du inoiz ikusi zure argazkirik ez eta zure ahotsik entzun ere. Orain dela 20 urte hasi zinen liburuak argitaratzen eta beraz beteranoa zara, baina argitaletxeko arduradun Maialenek esan dizu jada ez duzula lehen bezain ondo saltzen eta horregatik Twitter kontu bat zabaltzeko gomendatu dizu sutsuki.
Aizu behar bestetan etzera azaltzen, egoa ere ari altzaizu apaltzen, epikaren garaia aspaldi pasazen, ta romantizismoak ere ez du saltzen, ta romantizismoak ere ez du saltzen. Ni oso lasainago Kubako etxian, nola sartu nahi nauzu hain zulo beltzian, zu ere ez altzaude ba modu etxian, mitoa sartu nahian karakter gutxian, mitoa sartu nahian karakter gutxian. Ola daude garaiak ta ez izan kexu, begira Twitter zer den uler dezakezu, eguneko idatzi dozena bat mezu, zuk zeuk zeure burua goratu behar dezu, zuk zeuk zeure burua goratu behar dezu. Olakoak entzun da jartzen aizpenetan, harrapatu nahi nauzu horko saretan, ta joan egingo zait diotxut benetan, hogei urteko xarma bihar atxaletan, hogei urteko xarma bihar atxaletan. Azertatu beharrik ez dezu gizona, bota kontu serio zirto eta broma, beti erne egoten da Twitterren dagona, polemika pixka bat beti da gauzona, polemika pixka bat beti da gauzona. Polemika aipatzen duzu nahiko errex, ta gai honek sortu dit nahikoa interes, espionaje pixkat egina dudanez, Lujan biok ez daukata eganak ere ez, Lujan biok ez daukata eganak ere ez. Baina hoiek biak dira nahiko igualak, bersolari errikoi aldre besapalak, aldiz Twitterren daude goi mailako balak, edo beren ustezko intelektualak, edo beren ustezko intelektualak. Beraz jarri nahi nauzu orgoiko atean, ezetz esango dizut danere kaltean, ta nahi duzuna egin ni utzi pakean, mojito bat hartzera noan bitartean, mojito bat hartzera noan bitartean. Bueno, hau bientzada baita ere, eta oraingoan ez dizuet pasarte bat irakurriko, argumentu bat kontatuko dizuet. Misterio liburu ezagun baten argumentua, ez ezagunak trenean, Patricia Highsmithena, pelikula bat ere inzuten. Eta, bueno, bi gizonek kasualitatez ezagutu dute elkar tren bidaia batean, zoritxarrekoak dira biak, bat ez da oposik bere maztearekin, eurautzen nahi du eta maitalarekin ezkondu, eta besteak bere aitarekin ditu arazoak,
nahiago luke hilko balitz haren aberastasunak oinordetzan jasotzeko. Eta halako batean bietako batek plan perfektua proposatu du, eta da biktimak trukatzea. Orduan, Maialen eta Uxue, zuek elkar ezagutu dezue tren geltokiko tabernan, berandu datorren gauerdiko trenaren zain. Bakarrik zaudete barran, eta trago bat joan eta beste trago bat etorri, sekretu intimoa kontatu dizkiozue azkenerako elkarri. Ez ezagunek ematen duten konfiantzan babestuta. Arian-arian biek aitortu duzue diru arazoak dituzuela, eta alako batean lapurreta perfektu egiteko plana proposatu diozuzuk Uxue Maialeni. Beraz purua eta patxaran alaga, bueno ez beste trago bat kentzeko dardara. Biok joan behar dugu gau beltzean ara, sobrante darabilte tan dirua bada. Real Sociedadeko kaja fuertetara. Buruaz baietz egin, ta uiskia itira, idea perfektua, bai jauna hori da, gainera oraintxe zalda, Real alerida, goazen ofizinara, sosak erretira, denak egongo dira, baloiai begira. Ola hitz egiten da, Lagun zarra ola, ideia oberikan ez dago inola. Zuk hartzazu motoa, ta haren kontrola, ta goazen arantza, goazen potxola. Eskuadratikan sartu behar diegu gola. Lorea eskertzen dut, ta egigun alde, anoetako zelaian, handaude bitalde. Ta borono mordoa, zaleta hartalde, bestela kutxan ere, egin leike galde, arkematen dieta, dirua debalde. Beraz kutxarentzako ideia zenuen, ta galdetzeko ere ara nahiko kemen, baina ez dakit plan hori irreala ezten, kutxara joan galdetu
ze ziri ze ezten, ezer galdetu gabe hartu behar da hemen. Bota leike atea, ta bota pareta, txinotan erosita, bina metraleta. Taudaletxera ere, egin leike buelta, ansosaz izango da, kutxan bat beteta. Metro bat eiteko lain badaukateta. Bagoazen zulo hoiek hartuta bertara, bilete denak sartu, ditzagun poltsara, potxola etor zaitez, hori ez da traba, lurpeko biztan leta gauaren alaba, guezandreta ez gizon gulapurrak gara. Lapur kaputxadunak, ona adibide, hau nere lapurkide, ta gainera lige. Peperen sedera ere, egin leike bide, baina horrek izutu egiten hau nire. Baietz guk hartzelara eta eurak libre. Enez zenbat plan egin dugun bapatean, peperreal ta udal horien kaltean, ahoa haundi dugu bihotzatakean, guztiak aipatuta guztien atean, nik kartera ostu diot bien bitartean. Kartera gabe eta biluzik ortozik, hemen ez dut izango hainbesteko pozik. Kale iten dute planek, behatzitik sortzik, baina whisky hartu dut ta ez daukat otzik, erronda pagazazu nik ez deta sosi. Bueno, liburua ez dut esan, esan dut, Patricia Highsmithena da, eta Patricia Highsmith oso ezaguna da misterio eleberriak idazteagatik, Tom Ripley eta hori guztiak. Baina idatzi zuan liburu bat bestelakoa edo, etzan hain horri hiltzen eta abar, eta Karol deitzen da liburu hori. Eta liburu hortan bi emakumearen arteko amodio historia kontatzen da. Hasiera batean ez izen batekin argitaratu zuen eta orain irakurriko dizuet bere azalpena zegatik argitaratu zuen ez izenez, pixka luzea. Karol idazteko inspirazioa 1948 urtearen amaiera aldera etorri zitzaidan New Yorken bizi nintzen garaian. Sasoi hartan amaitu nuen iren lehen novela idazten, Ez ezagunak trenean izenekoa. Urtebete beranduago argitaratu zen lehen novela hura, 1949, eta handi gutxira Alfred Hitchcockek erosi zuen liburua zinemara egokitzeko eskubidea. Hala editoreek eta nire agenteak hauxe gomendatu zidaten. Idazten dezala genero berdineko beste liburu bat, nire fama indartzeko. Ze fama ordea. Suspense novela gisa aurkeztu zuten Ez ezagunak trenean Harper argitaletxekoek. Eta beraz, suspense idazle bihurtu omen nintzen egun batetik bestera.
Nire iritziz ordea, ez ezagunak trenean etzen suspense eleberri bat. Espada historia interesgarri bat kontatzen zuen novela. Beraz, orain bi lesbianen arteko harremanari buruzko liburu bat idatziz gero, lesbianismoari buruzko liburuen idazletzat hartuko alninduten, gertazitekeen noski, baina era berean akaso ez zitzaidan sekula gehiago etorriko halako historia bat kontatzeko inspiraziorik. Beraz, Karol idatzi eta kaleratzea erabaki nuen, ez izen baten pean. 1951 urtea iritsi orduko amaitutan eukan eleberria. Ezin nuen historia alde batera utzi zergatik eta komenigarriagoa zelako beste suspense liburu bat kaleratzea. Harper argitaletxeak ez zuen obra publikatu nahi eta beste editore bat topatu beste erremediorik ez zuen izan. Atxakabe handiz egin nuen, ez baitzait gustatzen editore berriekin lan egitea. 1952 argitaratu zen Karol azkenik, eta kritika serio eta errespetagarri batzuk jaso zituen. Edonola ere, handik urtebetera etorri zitzaion benetako arrakasta. Milioitik gora lagunek erosi zuten poltsikoko edizioa, eta askoz gehiagok irakurri zuten. Liburuaren zaleek dozenaka gutun bidali zizkidaten eskerrak emanez. Eta zergatik zen liburua hain erakargarri, ba bi pertsonaia nagusiek amaiera zoriontsu bat dutelako, edo gutxienez etorkizuna elkarrekin eraikitzeko asmoa dutelako. Izan ere, Karol baino lehen, eleberri estatu batu harretan, protagonista homosexualek larrutik ordaindu behar zuten beren desbideraketa. Liburuaren amaieran deskubritu behar zuten beren ohiturak okerrak zirela eta zoritxarra ekarreko zietela, eta etxe egin behar zuten. Uxue, Patricia Highsmith zara, eta bere garaian ez izenez kaleratu zenuen liburua zeure izen abizenez sinatuta berrargiteratzeko proposamena luzatu dizute. Oraindik ez duzu pentsatu zer egin gozu. Eleberri bat idatzi nuen, orriz eta mamiz gizen, baina enion firma itxatxi, nire izen ta abizen. Nire aurreko nobelarekin zurrumurrua ari zen. Pentsatzen nago gaur zertan hasi neure izena ipintzen. Ni bideratu nahi nindutenen. Erruz desbidera unintzen. Jende askori eman ziona, alaitzeko nahiko kemen, ta erakutsi zorion apur, hori nola posible den. Aztuta neukan kontu zarrori nere izen abizenen. Orainik zertan hasi behar dut, ez erreskatuaz hemen.
importantea historia zen, ta ez norkidatzi zuen. Ni pertsonaiak ta xutzen egin, nitun nere egin alak, tatera ziren zorion txuak, eta bastante kabalak, besteek beti amaieretan suizidioak tabalak. Ta orain jaizmit sina dezadan eskari luze zabalak, horren atzean ere zaldaude arrazoi komertziala. Batzutan lanak adina balio izaten du lanaren izenburuak, osea izenburua jartzea baduka bere artea, eta badaude txispa hondiko izenburu batzuk, badaude ezeri dagokitzen ez duten izenburuak, eta batzuetan izenburua ona da, baina testua zein beste edo alderantziz. Eta irakurreko dizuet asko gustatzen zaidan liburu baten izenburua, sekula gehiago egingo ez dudan gauza ustez divertigarri bat. Eskaluzia da, berri irakurreko bet. Sekula gehiago egingo ez dudan gauza ustez divertigarri bat. Bueno, liburu hau berez kruzero bati buruzkoa da, idazleari eskatu zioten luxuzko kruzero baten kronika egin zezala, eta astebete igaro zuen itsasontzi eder luxuzko batean, tropikoetako paraje liluragarrietan, eta oso plan ona dirudien arren, ba, berari ez zitzaion bat ere gustatu, eta horregatik minu zion izenburu hori liburuari. Eta orain, eskatu nire zuen zuei, Maialen eta Uxue, ustez divertigarri izan arren, zer ez duzuen sekula gehiago egingo kontatzeko. Ni txapel gorri hoiek jartzeko edadean sartutaia. Buru galtzeaiek ederrak ziren baino pasada garaia. Dibertigarri zirraragarri taintxua da benetan. Baina naiz berriz presentatuko bertsolari txapelketan. Baina ze sorpresa eman didazu, aiarrituta naukazu. Egia alda urrena ere etzera lan sartzen zu. Ez zaitez egon bagoi hoietan Maialen zuxuen zai, baina zoragarria da eta zuk segil gozatzen lasai. Badauzka bere alderdi onak eta ez detartzen penik, baino alere enuk esango divertigarria denik. Ni gutxien ez ipintzen nintzen kakalarriz atakean, nahiago bia hotxez kantatu karaokeren batean. Tani oraindik hor txapelketan inuzentea bezala, pentsatzen nago masokismoak ere garai bat daukala. Baina albotik beste ezetz bat edo erdi ezetz bat joño, zu ez joatea larriagoa da ni ez joatea baino.
Bueno, ba utzi dezagun bertan goazen gaia aldatzera. Uxu ezen batetan joan zera zu balantzaka etxera. Aspaldi hontan etzait okertu, neri mingain eta larru, baina Durangon joan behar dut nik pare bat aste barru. Eta parrandan seksua ere grina eta iga egarria. Horire batzutan izaten da ustez divertigarria. Ta ustez divertigarri sentsuala zenbeste gauza bat bazan. Baina ez dut berriro egingo Maialen txortan ondartzan. Beraz ez dezu ondartzan eingo, ados gaude hortarako. Hori divertigarriena da begira daudenentzako. Eta etxean beira baditut, semea eta alaba, divertigarriak bai batzutan, baina bikin nahikoa da. Semeak eta alabak aurrak, monstruotxo ageriak, divertitu zineten lain baina gero orain komeriak. Keba Maialen etzazu pentsa, badago tartea laia, justu orain txeasten da berriz disfrutatzeko garaia. Beraz diozu tartean gozatu egiten dezula, dosi txikitan hori ederra da usu ebe jondeizula. Baina gai hauek agurtzen doaz, ta galdetuko det irriz. Benga Maialen aitorrezazu zestezu eingo berriz. Horrikutu dizkidazun ere moralaren zutabeak. Oraindik nik gauza asko dauzkat behin ere egin gabeak. Beraz egiten hasi beharko ezpada egin gaur daño. Obeda egindakoaz da mutu inoiz ez eginaz baino. Ba pixkanaka errepasatuz lehen aldira biajea. Sekula ez dut berriz jantziko komunioko trajea. Maialen orain txebuta dezuzuk aintzirara harria. Traje hori noiztik izan da bagauza divertigarria. Ba batzuentzat ala izango da panoramari begira. Ze komunioa egin ondoren ezkondu egiten dira. Egia esan nik ez duteingo ez ezkontzata ez bate. Baina argazki hori ikusi eta divertituko nintzake. Aizu nik zuri ere nahi dizut gauza bat edo bi galda. Besten komentarista izatea divertigarria alda. Zuen saiotan horraritzen naiz. Dena komentatzeko gai, bueno, telebistan ez zain beste, baina gero tabernan bai. Eta gainera geratzen zera enteratuaren pare, gauza dotorean zekoak esanez eta errimatu gabe.
Lehen esan dizut nien aiz joango berriro txapelketara. Zuei buruz hitz egitea divertigarrigoa da. Berriro egingo dedan edo ez naiztazuk errotik heldu. Abenduaren 18an berriz hitz egingo dugu. Beraz Maialen 17an zorroztu mia aldela. Divertigarri izan ala ez jantzi ezazu txapela. Nik ere hori jantzi nahi nuke berso on batzu ez beste. Nien naiz divertituko baina zuek diverti zaitezte. Maialen, sekula gehiago egingo ez dudan gauza ustez divertigarri bat, David Foster Wallacek idatzi zuen, idazle ezaguna zen, baina literatura daina maite zuen tenisa. Are gehiago txikia zenean, ez zuen inondik ere idazle izan nahi, txikitan tenis jokalari izan nahi zuen, eta ala saiatu ere, baina nerabetan min hartu zuen eta betirako utzi behar izan zuen bere kirol kutxuna. Zu Maialen txikitan bertsolaritza izan zure bokazioa. Oholtza gainera igo eta puntuak doinuz jaztea zenuen amets. Eta saiatu zinen helburua lortzen, ba, bertso eskolara joan, astero, hitzetik hortzera saioaren programa txintxo-txintxo ikusi, bertsolari miretxien aleak kuaderno batean txukun apuntatu, baina laster agratu zen argi, etzen eukala inungo talenturik horretarako. Eta bertso eskolako irakasleak esan zizun ba, idazten azteko horrexetan ba, asko estrebeagoa sinalako. Gaur negarren literatur saria jaso duzu, idazle errekonozitua zara, baina ezin izan duzu sekula bertsoaren arantza atera. Ai alkoba nuxe bastianen ahots tonua mantendu. Ai alkoba nu ametxen gisa mundua itze zuzendu. Ai alkoba nu eganean pare. Ironi fina mantendu, literaturai gain balio hau egin behar zaiokendu. Urte bete bat izan ezkero hau edo nork egiten du. Bapatekoaz derrepenteaz, sortze senaz ari nintzen, bersolariek bezela ez du hori nork ere berritzen. Mediokreak hemen gabiltza letrak horritan ipintzen. Historia txo suspensezkoak nola baite boro biltzen. Ta erakundeak gustora asko euren burua saritzen.
bersolariek kantatzen dute eta desagertzen da tita. Aldiz idazle jendeak dauka ibilbide bat polita. Nerabe garai eskasaretan gastatu zenuen tinta. Bigarren eta hirugarrengo Nobelen plagiota zita. Gure iragana gure kontrako, hortxe dago idatzita. Bueno, baya, bukatzen ingo dugu, eta azkenengo izpilu jokoa izango da hau. Irakurriko dizuet biei pasarte labur bat, baina lehengo eta behin testu inguru pixka bat eman dizuet. Amerikana izeneko eleberri bateko pasartea da. Eta liburu hori Chimamanda Adichie idazle nigeriarrak idatzi zuen. Protagonista da nigeriarra, Ifemelu dauka izena, eta estatu batuetara joan zen ikastera, unibertsitatean ikastera. Eta han mutil laguna dauka, estatu batuar beltz bat kurt izenekoa. Eta askotan hitz egite dute arrazaren pixuari buruz eta Ifemeluk hau esan dio lagunari. Arrazak ez duela axola diozu eta zergatik, ba nahiago zenukelako ala balitz. Nahiago genuke denok ala balitz, baina gezurra da hori. Neure jaioterrian han bai, han arrazak ez du axola. Han nengoela ez nuen inoiz nire burua beltzat hartu. Estatu batuetara etorri nintzenean bihurtu nintzen beltz. Maialen eta Uxue gaur lehen aldiz konturatu zarete txuriak zaretela. Ontaraino iritsita begiak zabaldu. Apartekoak gara alere igualdu. Gure herrian arrazak pixurik baldu. Oraingoz ez gaituzte etxera bialdu. Afrikara etorrita zuriak gugera. Eta ez dago etorri beharrik onera. Begiratzen digute zelebre antzera. Hauentzako pertsona ajatuak gera. Kolorea galduta gaixo itxurako. Batere graziarik ez daukagulako. Gure usaia ere erraroa dalako. Eta sudurrak oso aurpegitik kanpo. Espainiak berriz txiki eta zuri-zuri. Ta gure ipurdiak barrurantz dirudi. Ume txikientzako mamuen irudi. Hemengoek itxusi deitzeigute guri. Arraro desberdina eta oso zatarra. Gogorra da horrela sentitu beharra. Gure hileak ere itxurak askarra. Pasako genuenik normalaren marra.
Ilea alisatzen eurakari dira. Eta gu berri zaien kiskurrei begira. Beti ez daukaguna nahi dugutatira. Baina bazpa Europara berri zerretira. Gustatzen zaigulako normal sentitzea. Inor begiratu ez eta ibiltzea. Afrikan berrasmatu txurien klitxea. Gogorra izango da hola bizitzea. Guk beltza duguna da kreditu txartela. Eta etxerakoan logela epela. Mundua bereizten da bizati onela. Uste dut gradualki gertatu oidela. Ni Suedian bizitzen izan nintzanean. Egokoa zinen zu haien afanean. Ia beltza nintzen ni aitu esanean. Ta igual espainola ere aidanean. Etzi zuten ikusi euskaldunan pinta. Hori sudurra ola dedala jakinta. Izango zera igual estandar polita. Berriz ona itzuli ginean gukorrika. Ta hemen ere guztiok normal izan nahian. Zure begi hoiekin zeokurritu zaian. Normal izan nahi gelan sukaldean plaian. Normal ezin da izan bat bere garaian. Normaltasuna egin behar da puskatu. Eta txuri dagona beltzantaz pintatu. Norberea sinistu bestek ez juzkatu. Zuk ere behin beltz gisa zenuen kantatu. Emakume bakarra gizonen artean. Horrela ibiltzen naiz ni holtza batean. Beltz izatea da hori bertso gizartean. Alare euskalduna, euskaldun artean. Dagoneko jendea ohitu egin degu. Beraz beltza pixkana gristu dezakegu. Bi andre eta bi zuri hemen txegaudegu. Naiz hasieran bazen nahikoa ernegu. Beltzurita grisera ta orain kolorera. Bizi poza behar bada, behar baita bera. Kantu zaritu nahian gorritik morera. Kolore txugento zen altzako partera. Atxalde ilun baten bersoaren printza. Eta leioan euri tantak eta intza. Oain zukagindu gabe bukatzen gabiltza. Antiarrazismoko gure bertsolaritza. Hemen txegen biltzan hain gauza potolokin. Baina bertan ezartzen behar degu jakin. Gai hauei atera nahi atna albesteetekin. Haue gustora daude hemen estufekin. Okerrago izango da kanpora joatea. Eta angotzagin beltzak ikustea. Poze mandigu hola areto betea. Da poze handiagoa zuek pozikan ustea.
Ba, eskerrik asko, anoi? Eta agurra kantatu. Hortxe saiatu gera, belarrita buru, literatura izan den, ez nago seguru, errimak eta hitzak, bersoaren gudu, ideiak ta mezuak, bat bateko helburu. Alere idazleak miresten ditugu. Alere idazleak miresten ditugu. Bertxolariak oltzan dabiltza, ta idazleak sukaldean, bapatean naiz hausnarrarekin, bakoitza bere ahaldean. Biak uztartzen saiatu gera inspirazio galdean, ta pentsautu dut presentauko naiz, txapelketan ta parean. Sarri ugarte sartzen badegu gai jartzaileen taldean.